Hainbeste familiaren izenean, eskerrak eman nahi dizkizuegu. Hain egun sail horietan bere bigarren etxea izateagatik. Bera zaintzeagatik kanpoan egon behar izan zuen bitartean. Han egoteagatik berak benetan ezin zuenean. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Orain, Gasteizko Udalaren programa bat da beste pertsona batzuen seme-alabak une puntualetan zaintzen dituzten laguntza familiek osatua. Gurasoak arduratu ezin direnean eta aurrak usteko konfiantzasko pertsonarik ez dutenean. Eskerrak eman nahi dizkizuegu programa osatu duzuen, osatzen duzuen eta osatuko duzuen familia guzti-guztiei. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Orain programa. Orain zure laguntza baliagarria da. Egin bat ekimen garrantzitsu honekin.